Kaixo, gaur ikusiko dugu azterketen ponderazioak konpetentzika. Guk hasiera batean definitzen dugunean taula hau nun agertzen diren konpetentziak eta ebaluazio irizpideak kontrolekin eta azterketen puntuazioekin, beti hasiera batean baloratuko dira ponderazio hauek kontrolean adibidez 50% eta azterketak 50%. Baina guk nahi badegu adibidez kontrol bati eman ebaluazio batean 130ko pisua eta azterketari 160ko pisua, beste 110 izango litzatekelarik jarrera, egin behar deguna da beti zatitu. Kontrolean nahi badugu 130 izan, 30 zati 0,80. Bai? 30 gehi 60 delako 80. Beraz, beti egin behar dugu ponderazio hau 30 zati 0,80. Kasu horretan, bai? Hemen jarriko bagenu 40 eta hemen 50, barkatu, hemen 40 eta hemen 30 adibidez, hori da 70. Beraz, zatiketa izango litzateke zati 0,70. Baina nola nahi dugu kontrola izan 130 eta azterketa 60, kontrolaren pisua izango da ponderazioa 30 zati 0,80. Hori izango da 133,33. Eta egiten badegu 60 zati 0,80, horrek ematen du 166,67. Beraz, pasagara 150 honetatik 133,33. Beraz, puntuazio guzti hauek, kasu honetan kontrolean, biderkatu behar dugu zenbaki batez. Ze zenbakiz? Egin behar duguna da beti zen ponderazio hau berria 33,33 zati 50. Eta 33,33 zati 50 hori da 0,66. Beraz, egingo deguna da hau bider 0,66. Kasu horretan da 0, bi bider 0,66 dela 1,33, sortzi bider 0,66 dela 5,23, eta 0 bider 0,66 dela 0. Era berean, azterketaren ponderazioa pasagara 150 batetik 166,67. Beraz, lehen bezala egiten dugu zatiketa 66,67 zati 50. Eta horrek ematen du 1,33. Beraz, puntuazio hauek biderkatu behar ditugu bider 1,33. Beraz, 1,5 bider 1,33 da 2. 0 bider 1,33 da 0. 7 bider 1,33 izango da 9,33. Eta 1,5 bider 1,33 izango da 2. Beraz, ja daukagu puntuazio berria. Beraz, 2 gehi 9,33 gehi 2 da 13,33. 0 gehi 1,33 gehi 5,33 da 6,67. Beraz, 6,67 gehi 13,33 da 20. Kontrola eta azterketen puntuazioen batura guztira. Orain ja, ebaluazio irizpideak ze puntuazio dauka 0 gehi 2, 1,33 gehi 0 da 1,33,
5,33 gehi bederatzi koma hogeita hamairu da 14,76 eta 0 gehi bi da 2. Beraz, hemen egiten baduzue batura, ebaluazio irizpide hau, gehi hau, ematen du guztira 20. Eta ja, kompetentzia, nola daukago ebaluazio irizpide bakarra, 2 baldin bada hemen da 2, 1,33, 1,33, 14,76, 14,76, eta 2, hemen ere 2. Gogoratu hemen 2 ebaluazio irizpide biltzen baditugu kompetentzi batean, batu beharko genituzke 2 ebaluazio irizpide horien puntuazioak. Beraz, hau, gehi hau, kompetentzi horien batura izango da 20. Bakarrik egin behar deguna da puntuazio hau pasa 100kotara. Gogoratu, nola egiten zen, 2 zati 2, hori da 1 bider 100, 100 azterketa hemen, eta kontrolak 0, zati 2 da 0, bider 100 da 0, 0 kontrola. 0 zati 1,33 bider 100 da 0, beraz, 0 azterketak hemen, eta ebaluazio irizpide honek kontrola izango da 1,33 zati 1,33 bider 100, hori da 100. Kasu honetan, 5 ebaluazio irizpidearen ponderazioa izango da 9,33 zati 14,76 bider 100, hori da 163,74, eta 5,33 zati 14,76 bider 100, hori da 126,26. 7 bat ebaluazio irizpiderako, 2 zati 2 bider 100 da 100, eta 0 zati 2 bider 100, hori izango da, eta bider 100 izango da 0. Eta ebaluazio irizpidea egin behar dugu ponderazioa jakiteko, hau zati hau, bider 100. 2 zati 2 bider 100, kasu honetan da 100, eta beste lerroetan gauza bera gertatu egiten da, 100 delako. Eta bukatzeko, jakiteko kompetentziaren 100koa zen baden, egingo dugu 2 zati guztira 20 bider 100. Hori da 0,1, baina nola 0,1, bai? Eta bider 1. 0,1 bider 1 hori da 10. Baina nola ponderazioa da 180, ez 100, kontrola eta azterketaren artean, hori egin behar dugu bider 0,80. Beraz, 2 zati 20 da 0,10, bider 100 da 10, bider 0,80 da bederatzi, 100. 1,33 zati 20, bider 100, bider 0,80 da 106, 14,76 zati 20, bider 100, bider 0,80 da 166, bai? 14,76 zati 20, bider 100, bider 0,80 da 166, eta bukatzeko lehen bezala 2 zati 20 da 0,10, bider 100, 10, bider 0,80, 100. Beraz batura, bederatzi, gehi 6, gehi 76, gehi bederatzi, hori izango da 180, kasu horretan. Eta, bakarrik ziurtatzeko ponderazioak ondo egin ditugu kontroletan eta azterketan, egin behar deguna da, biderkatu, hau, bederatzi, bider bat, hori da 100 azterketari, kontrolari 0 hemen. 6 bider bat, hori izango da 6, 106 kontrolari, hemen azterketari 0. 5 ebaluazio irizpidean, 76 bider bat, bider 0,36, hori izango da 124 kontrolari. Eta 76 bider bat, bider 0,63, hori da 142. Eta beste ebaluazio irizpideari dagokiona, bederatzi bider bat,
Bider bat, azterketari ematen diogu 9 eta kontrolari 0. Beraz, batzen badugu 6 gehi 24 gehi 0 gehi 0, hori da 930, kontrola eta azterketa izango da 9 gehi 52 gehi 9 960. Beraz, ponderazioak ondo egin ditugu, kontrola denean 930 notan, eta azterketa 960. Eta 100 hauek sartu beharko genituzke inikan. Bale? Hau da, azterketen ponderazioak ebaluazio irizpideka nola egiten den horri buruz jakin behar dezutena.